Kaixo, gu Lucia, Ainhoa eta Igor gara, eta hau da gure emozioen etxea. Etxe hau gure burua da eta batzuetan emozioak gure buru gure etxeko jabeak bihurtzen dira. Eta hemen maitasuna, tristura, beldurra eta poza jarri dugu. Zehora hauetan zer egiten dugu, sentimendu hauek sentitzean jarrita daude. Eta sobre honetan noi sentitzen ditugu emozio hauek. Eta gero pintzetan zer jarri duzu, eh? Hemen adibidez, praka batzuetan irrika, kamisetan arrotasuna, txanoan lotxa, galtzerdian damua, beste kamisetan nazka eta harridura. Eta zergatik jarri duzu hau tximinean? Ba, nola tximinea da sua eskea eta orduan ba, zerrea da. Oso ongi, lan bikaina, mila esker.